Bueno, proiektue berez hizkuntzak edo hizkuntza ahulek daukeben beharretako bat da, ezta? Transmisio hori bermatuko don zerbait. Nik uste dut urtetan zehar edo denboran lotura hori ahoz lortu da. Nik pentsatzen dut galtzear daola, hizkuntza tokiko hizkuntzaren berezitasun hori galtzear daola. Eta, bueno, pixkat hori gelditu den idatzita edo, jo gendun Beasaingo euskera bere bitxikeri guztiak jasoko zituen liburu batean edo beka baten bidez ateratzea pentsatu gendun. Eibarko lantalde bat da, aditu eolako lanetan, eta lantaldea martxan jarri zen, eta urte baten ondoren edo urte terdi ondoren, ia argitaratzen den lana, eta ia balio don, nik usten dut helburu nagusi hortarako, ezta? Hau da, transmisioa bermatzeko, eta pixkat, hizkuntza hori eredu, hizkuntza mota hori, Beasaindarrentzat eredu izan dien, eta erabilgarri. Beraz, herritarren parte hartzea, batez ere 75 urtetik gorakoena ezinbestekoa izan da. Bai, noski, azkenen gaur egun nahiko kutsatuta gaude bai komunikabide edo distantziak ere geroz txikiagoak dira, orduan hizkuntzak ere hori somatzen du. Orduan ezinbestekoa da hizkuntza bere hortan gordeta dauken jendearengana jotzea, eta esan behar gainea eskertzekoa dela ze harrera edukidon, jende inongo pega-ipe, behaien etxeko atea zabaldu diue, eta lana egin ahal izan dugu. Kontua zen, Beasaingo ahoskondaria jasotzea, ez? Beasaingo euskera jasotzea, bertako hizkera, eta horrekin batera, orain 60, 70, 80 urte dituzten hauen, ahoskondaria jasotzea, ez bakarrik hizkera, baita bizimodua, beraiek ezagutu zuten Beasain nolakoa zen, eta horrelako kontu guztiak, eta horretan aritu geha, 2 urtez. Argi dago asko aldatu dela bizimodua, oso denbora gutxixean, ez? Eta, hiztun hauek gure handik oso gizarte ezberdina bizi izan dabe, eta gauza asko hori aldatu da, eta importante da alde batetik bai historia edo hori ondare kultural hori jasotzea, eta gero bestalde euskera asko aldatu da, eta eurak mantentzen dute lehengo euskera desberdinak garbiagoa edo ez dakit. Oinarrizkoa zen, bertakoak izatea, Beasaingoak izatea jaiotzez, alzala gurasoak Beasaingoak izatea edo oso ingurukoak, eta gero ahalegindu ginena da, bai auzoen artean eta bai sexuen artean eta neurri baten oreka mantentzen, ez? Kalekuak, auzo guztietakoak. Beasaingo euskerari buruz ze ondorio ateratzen zuen? Hizkera aldetik egia esan inguru guzti honetan, Goierri inguruan aurretik ere horrelako lan dexente egin dira, ez? Bai Segaman, Ataunen, Ordizian, Zaldibin, eta orduan gutxi gora era Goierriko hizkera nahiko ondo aztertuta dago, eta sorpresa handirik ez du aurkitu, ez? Beasaingoan nahiko Goierriko euskera estandarra da, erdi-erdian dago Beasain, eta Ordiziarekin batera gainera bere izan da Bailarako erdigunea, eta orduan Beasainean aurkituko ditugu Goierriko ezaugarri orokor eta bertakoenak, ez? Eta gutxi gora era espero genituenak denak azaltzen dira hiztunen ahotan. Matximenta da salbuespena, hor neurri baten Beasaingo hizkera egiten da, baina ja azpeitiko ikutu desenterekin, ez?